egunon ongietorri guztiei, dakizuen bezala, herrialde batzarra egin da, orain dela ordu bete eskas bukatu da, hartu beharreko erabakiak horrek erakusten du alderdi bizia garela, asambleista, oinarrikoa. Bueno, gaur elkartu gara, barruti bakoitzeko hautagai nagusiak aurkezteko. Hautagai hauek izan dira aukeratuak uri batzarretatik hasi eta herrialde batzarrera arte. Eta, esan behar dizuen, ongietarria eman nahi geniola txalobero batekin, baina berriz ere txalobero bat eskatuko dizue beraiei. Eta, Eneko Goia alkateari, Gipuzkoa Buru Batzarreko presidentea Joseba Egibarri eta hautagaiak. Bueno, orain emanen dizkitzuet izenak eta barrutiak. Batzarrean aukeratu berri diren hautagai nagusiak dira Markel Olano Oria, Eider Mendoza, Bidasoa Oiartzun, Maria Eugenia Arrizabalaga, Deba Urola, eta Xabier Ezeiza Barrena Donostialdea. Eta esan nahi dut, eta azpimarratu nahi dut, gainontzeko hautagai guztiak aski pertsona prestatuak direla, konprometituak, eta gainera, gehitu beharko genuke ilusioz beteak daudela. Eta orain bai, esanen diet etortzeko ona, gure hautagaiei, Markel Olano, Eider Mendoza, Maria Eugenia Arrizabalaga, Xabier Ezeiza Barrena, etorri. Mikrofono hartuko dut. Bueno, eskutu sartzen naiz. Eider, zugandik hasita, lehenbizi zorionak berriz ere Batzar Orokorretako presidentea izateko aukeratua izan zarelako. Bai, bueno, eskerrik asko. Nik egia esan lehenik eta baina eskerrak eman nahi dizkiot batzarrari, zuen konfiantzagatik, eta gero 3 eskerron berezia adierazi nahi ditut. Lehenengo, gure batzarkide taldeari, legealdi honetako batzarkide taldeari. Zuekin lan egitea oso horreza izan da, eta egia esan gustu bat izan da. Bigarrenik, Hondarribiko batzokiari ere, bai, konfiantzagatik berriro ere. Eta 3. atzean hemen daukadan Joseba Egibarri, bai, alderdiaren izenean, eta batipat berari hainbeste urte eta gero zure konfiantza aukitzea, niretzako oso importantea da. Erreferente bat zehalako, eta egia esan hori esan nahi nuen gaurkoan ere bai. Elduz, galdetu nahi dizut, Gipuzkoak ezaugarri onan ditu, gure lurraldeak ezaugarri onaskoak ditu, baina badira 2 esanguratsuenak esanen nuke dela, lehiakortasuna eta beste gizarte politikak. Zein uste duzu dela arrakastaren gakoa? Bueno, nik uste arrakastaren gakoa guralderdian hain justu dela 2 horiek kombinatzen jakin izana, ez? Binomio bat direla azkenian, txanpon baten 2 aldeak hoietxe diala. Eta horren ezaugarria da, edo horren arrazoia da hain justu ere guralderdia alderdi humanista bat dela. Pertsona helburu, pertsona lehenengo mailan, hori izaten da azkeneko bolada honetan, baina gure alderdiaren jaiotz egunetikan hori beti eduki dugu pertsona helburu bezala, eta horregatikan egin dugu apustu hori. Zergatik apustu hori? Alde batetikan, pertsona babestu egin behar dalako, pertsonak merezi duelako babes hori, eta babestu ahal izateko diru iturriak sortu behar dira. Aberastasuna sortu egin behar da. Askotan esaten du Markel Lebeak, ez? Aberastasuna banatzeko lehenengo sortu egin behar da aberastasun hori. Eta hori alderdiak hasiera-hasieratekan egin zuen. Eta gero ere, badaude bitarte honetan gertatutako gauza batzuk, eta adibidez gogoratzen dugu 70, 80 hamarkadako krisialdi larria horren ondoren, pobrezia tasa 130%koa zen, alegia biztanleen 130% pobrezia egoera batean bizizian, eta alderdiak apostu bikoitza egin zuen. Hain justu, zuk aipatzen dituzun 2 aspektu horiek aintzat hartzen zitunak. Alde batetikan garapen ekonomikoa, industriaren aldeko apostua, lehiakortasuna, aberastasuna sortzeko, importantena babestu ahal izateko, alegia pertsonak babestu ahal izateko, eta funtzionatu zuen. Hortikan sortu zian RGIa, eta gero baita ere, industriaren aldeko egiten duguna apostua gaur eguneaino ere mantendu egiten duguna, eta horrela mantentzen da, eta zorionez. Baina horrek ere baditu beste ezaugarri batzuk, eta niretzate importantia dianak. Alde batetikan, horrek suposatzen du esfortzu kolektibo handi bat. Esfortzu kolektibo handi bat, eta danok esfortzu berezi bat egiten dugu zentzu horretan, eta zergatik egiten dugu esfortzu hori? Herri solidario bat gehalako. Ez dugu esfortzu kolektibo bat egiten foru aldundiak, edo Eusko Jaurlaritzak ala eskatzen duelako, baizik eta gu prest gaude esfortzu berezi bat egitera, danok oinarrizkoen auki dezagun. Beraz, hori importantea da.
Eta gero ere bai, esan nahi nukena zen, ez dela bakarrik teorian erabiltzen den gauza bat, Markelek esaten nuen, hori behin eta berriz aipatzen duela, baizik eta gure egunerokotasunean apustu horri heltzen diogula, eta beste batzuk atzetik guri begira. Esan eskerrik asko. Bueno, iragana aiatu duzu, eta etorkizuna zitzegin edo, Xabier, nik zurekin. Ze Gipuzkoa jada, hasi da, bere etorkizuna diseinatzen, baina nolakoa izanen da? Ez da galdera erresa, baina zuri bota dizut, Xabier. Bueno, eskerrik asko. Lehenik eta behin eskerrik asko, konfidantzagatik, hori da lehenengo gauza. Eta gero, hombre, nik lankidetza aipatzen dezunean, beti datorkit burua auzolana, ez? Auzolan, eta, bueno, batez ere, herrialde ezberdinetan, baina agian bastanen edo arrantzako munduan, Hondarribian, beti ere sortzen zait pixkat irudi hori, eta kasu honetan nik uste neurri handi batean etorkizunaren eraikiz, programa Aldundiko bidalitakoa, lortzen ari gara poliki-poliki. Eta hor, bueno, ekintza ezberdinak biltzen dira, bai erakunde aldetik, bai unibertsitate aldetik, gizarte egintza, ekonomia batez ere, enpresa munduak, nik uste hori garrantzia handia duela Gipuzkoarako, eta neurri handi batean bideratzen ari gara poliki-poliki. Eugenia, zurekin, orain, bai ze Xabierrek aipatzen zuen etorkizun hori diseinatzerakoan, ez dakit erakundeek ze paper izan behar duten zure ustez? Erakundeek, oinarrezko papela jakina, eta gure erakunde mailak eraberritze sakon bat behar duela ere esango nuke. Orain dela 40 urte osatutako erakunde maila daukagu. Hain zuzen, joan den astian eduki genduen batzar nagusietan debate bat, konstituzioaren inguruko debate bat izan genuen, eta debate horretan konstituzionalistatzat bere burua dutenek oso sutsuki defendatzen zuten, hemen konstituzioak beraien ustetan izan zuen babesa. Beraien esatera 160% babesa. Gu saiatu ginen hori bere neurri benetakora ekartzen eta parte hartzea kontutan hartuta, baietz hori 130%koa besterik etzela izan argi usten. Behar bada ez itzakoen gehiegi gustatu debatian, baina hori horrela da, eta nahi nuen aipatu, ze, 40 urtetako ibilbide honek eta konstituzioa batzuek jartzen duten bezala gauza guztien iturburutzat hartuta, guk hori baldintza askorekin espaidegun hartzen, badu bere jatorrizko akats bat, eta da legitimazio gabezia edo eskazia. Handekan urte betera estatutua onartua izan zen, hori bai, beharrainako gehiengoekin. Debate horretan bertan Podemoseko ordezkariak gauza bat esan zuen. Sekula ez dugu euki gaur egun daukagun autogobernu maila. Eta erantzuten saiatu nintzen. Eta nire erantzuna izan zen, nola ezetz? Eni joa azterketa historikoak egitera, hori argudiatzeko, alegia, ezetza argudiatzeko. Estatutua bozkatu zen erreferendumaren egun hartan, bozkatu zen lege organikoa, ez dezaguna ahaztu, berak gaur egun eta arrezkeroztik inoiz izan dugun autogobernu maila baino handiagoa aitortzen zion herri honi. Ze 40 urte pasa dira, eta higadurak eta berzentralizazioak ez ezik, oraindik ere hor ditugu beste 11aren artean, gizarte segurantza edo espetxe kontuak transferitu gabe. Beraz, 40 urtetan izan dugun autogobernu maila ez da iristen 79ko hartan Euskal Herritarrek bozkatu zutenera. Gero, joan den egunean ikusi genduen Alfonso Alonso, esanez, ez da cumplido y demás cumplido, horrek ematen du, batzuk daukaten neurriaren maila, eta egia da, gobernu sozialistak egutegi bat agindu digula transferentziak, falta diren transferentziak gauzatu ahal izateko, hori bai, gizarte segurantzarena atzerantz botata oso komplikatua delako. Ez dezagun itxaropena galdu, hori horrela izango dela. Baina gauza guzti hauek kontutan hartuta argi daukaguna da ez, oraintxe, aspaldidanik gure erakundetzeak aldaketa bat beharrezkoa duela. Eta hain zuzen, printzipio horrei begira, onartu ditugu endala hilabete gutxi legebiltzarrian, hain famatuak egin diren oinarri horiek. Zertako? Espainiarekin daukagun harremana eraldatuko lukeen formulazio berri bat eskaintzeko, basikamente. Nola, mendekotasunetik beti ere jardun beharrean,
parez parekoa izan dadin etorkizunean bien arteko harremana. Beraz, erakundetzea importantia dugu, etorkizunari aurre egin behar baldin badiogu. Eta horretarako erabakitzeko eskubidea ere erakundetu beharra dugu. Baina hori ezin dezakegu egin guk bakarrik, hori ezin dezakegu egin erakundeetatik soilik, edo erakunde barruko jokuetan soilik. Eta ez da ere alderdi politikoen arteko jokuetan soilik. Horretarako nahitaezkoa deguna da herriaren arnasa somatzia. Herriak ez du parte izan behar baizikan eta herriak prozesu honen aitzindari izan behar du. Eta hau ez da erraza, ze bizi ditugun egunetan, bazter guztietan egunero irakurtzen eta entzuten deguna da, herritarrak geroz eta urrunago daudela politikatik. Beraz, geuk eragile politiko bezala eta herri ordezkaritza daukagunok daukagun neurrian, hori dinamika, eskor hori apurtzeko ahaleginak egin behar ditugu. Eta ez nuke nahi, nire hitzaldi txikitxo hau bukatu, Katalunian preso daudenak gogora ekarri gabe. Eta bereziki, azkenengo 2 aste hauetan, gose greban dauden preso politikoak gogora ekarri gabe. Eskerrik asko. Markel, alderdiak beste behin ere zugan jarri du konfidantza diputatu nagusi izateko. Zorionak esan izun bere garaian, baino berriz ere diotsut. Eskerrik asko, estimatuta dago. Bai, eta horrelakoetan, batzutan aipatzen da, gizonezkoak 2 gauza ezten ditugula batera eginez. Eta kaso honetan, gaurkoan nik probatzen dut, egon daitekela persona bat kriston katarroarekin eta aldi berean kriston ilusiarekin, ez? 2 gauza batera posible dira, eta gaurkoan nik hori daukat barruan, ez? Eta hori da, pixkat, ez? Azkenean, nire partetik bintzat, guk edukitzea egitura bat, herrigintzan, herriz herri, auzoz auzo dabilena, eta kolektibo guzti horrek zuri babesa eskaintzea, izugarrizko bultzada da. Gu egongo bagina erakunde publiko baten, bakarrik, atzekaldean inor ez degula, bakardade hori izango litzateke jasan ezina. Eta nik uste dut, guretzako, gu hemen gauden guztiontzako, ezinbesteko dela, zue guztion arnasa eta babesa. Eta beraz, eskerrik asko, benetan, eman diguzuen babes honegatik. Bueno, alare, badakit, hemen dauden alderdikidei mezu batzuk helarazi nahi dizkietzula, beraz, zurea da hitza. Markel Olano, diputatu nagusia. Bueno, ez naiz gehiegi luzatuko, nire abia puntua izango da, justu, atzekaldean daukagun lema hori. Hain zuzen ere, impulsando Gipuzkoa herrigintzan. Eta nik uste dut, bai Maria Eugeniak eta beste batzuk ere aipatu izan dute kontzeptu hori giltzarria da, herrigintza kontzeptua. Nik uste dut, abertzale batek eta politikan duen persona batentzako bere bizitza gidatzen duen kontzeptu nagusia dela herrigintza. Da, herria defendatzea, kasu honetan gure Euskal Herria defendatzea, eraikitzea egunero, eta biztan da baita ere, herri aske bat bultzatzea eguneroko lanerekin. Baina herrigintza konzeptuak labur biltzen du gure jarduera guztia. Baina, niretzako ezinbestekoa da, azpimarratzea, herrigintza aurrera ateratzeko, lehenik eta behin herriari entzun egin behar zaiola. Ezinbestekoa dela, herriarekin bat egitea, eta jakitea benetan herriak ze burutazio dauzkan, ze irizpide dauzkan, eta batipat, barruan, ze sentimentu dauzkan. Eta guk, legealdi honetan hasi ginenetik, 2015-etik aurrera, modu permanentean saiatu gara jendeari entzuten. Eguneroko lanean, baina baita ere egiten ditugu gure inkestak, gure sondeoak, eta bat, Gipuzkoako soziometroa, urtean pare bat aldez egiten dugu, eta harek, hainbat aspekto klabetan ematen digu pulsua gizartearena, Gipuzkoako gizartearen pulsua. Eta lehenago aipatu du Maria Eugeniak eta niretzako gu orain une honetan bizi izaten ari gara, edo bizi dugun errealitate gordin bat adierazten da behin eta berriro sondeo horretan. Guk Gipuzkoako jendeari galtzen digunean
Konfidantzarik ba aldaukazu politikan, erantzun borobila da, ez. Baina, orain dela 3 urte, 2016an, pare bat 3 urte, galdetu genionean, erantzuna 71,3koa zen. Konfidantzari baduzu politikan? Ez. Eta oraintxe, 2018an, soziometro berri bat egin dugu. Eta galdera errepikatu egin dugu. Konfidantzarik ba alduzu politikan? Ez. 78,9,9. 7,6 puntu gehiago. Hor ikusten da, evoluzio badagoela, eta jendea urren geneukala, baina eske oraindik ere urrunago daukagula. Beraz, gure politikagintzaren esparrurik importanteena niretzako izan behar da, herri eraikina balin badugu, herritarrengana gerturatzea eta herritarren konfiantza berreskuratzea. Hori da, une honetan daukagun, eskuartean daukagun, lanik importanteena nire ustez. Guk, umil, heldu genion lan horri. Eta martxan jarri genuen, lehenago aipatu da, Xabierrek aipatu du, jarri genuen martxan etorkizuna eraikiz. Etorkizuna eraikizek egiten duena da, jendearentzako eta gizarte honentzako, Gipuzkoarentzako, funtsezkoak, etorkizuneko erronka nagusiak diren arlo guzti horietan, lanean ipini agenda politiko berri bat. Eta agenda politiko horretan, inkorporatu gure gizartea. Beraz, elkarlan bat gauzatzea da guretzako helburua. Auzolanean jardutea, gizartearekin batera, Gipuzkoako hiritarrekin batera. Hori da, etorkizunari eraikiz. Etorkizunari aurre egin, etorkizuneko erronka nagusiei aurre egin, baina gizartearekin modu partekatuan. Hori martxan jarri genuen. Eta niretzako mesfidantza hori gainditzeko hori da erremedio bakarra. Jendearen gara gerturatu eta jendearekin elkarlan bat eta auzolan bat martxan jarri. Eta hori da, orain arte behintzet, legealdi honetan burutu dugun erronka importanteena. Etorkizuna eraikiz. Inkesta hori, soziometro hori egiten dugunean, mesfidantza dago elementu importante bezala. Beste bat ere badago, eta da kezka. Kezka etorkizunarekin, kezka norberaren enpleguarekin, bere seme-alabaren etorkizunarekin, jendeak, gizon eta emakume, kezka handia daukagu etorkizunarekin. Besteak beste, soziometro horretan, azkeneko inkestan agertzen den elementuik kezkagarrien jendearentzako da, ea gure ongizate estatua, edo gure ongizate egoera, mantentzeko sosteniblea izango den edo gai izango garan. Beraz, une honetan munduan zehar dauden burrundara, debate eta hots guzti horrekin, jendeak badauka kezka etorkizunarekin. Eta beraz, etorkizunarekizek horri ere heltzen dio. Eta heltzen dio, Eiderrek aipatzen zuen ikuspegiarekin. Ikuspegi bikoitza. Bi hitz nagusi. Lehiakortasun ekonomikoa eta elkartasuna. Binomioa daukagu, eta hori da Gipuzkoako eredua. Euskal eredua esango nuke, dala, baina nagusiki eta bereziki Gipuzkoako eredua. Hain zuzen ere guk, batipat elkartasunaren inguruan daukagulako estruktura oso berezi bat. Nik, aipatzen dudanean, lehiakortasun ekonomikoa, eta danak aipatzen dugunean, importantea da ejerzizio bat egitea, visualizatzeko eta ejemplo konkretuak, adibide konkretuak jartzeko, ikusteko une honetan ze arazo dauzkagun. Eta guk bat daukagu nagusiki, ikuspegi ertain eta luzera, erronka industrial eta ekonomiko importante bat daukagu. Eta eraldaketa handian dagoela mundua, eta eraldaketa horretan erantzunak bilatu behar ditugula. Ejemploa jartzeagatik. Txinan, badago 21 milioi inguruko hiri bat, 20 urtean eraiki dutena, Shenzhen izenekoa, Hong Kongen ondoan dagona, eta hiri horrek hartu du erabakia, bere mugikortasun guztia aldatu, eta 16.000 autobus elektriko erostea eta martxan jartzea. Hiri bakar batean, 16.000 autobus elektriko, kolpean. Hor ikuste duzue, zein dan datorkigun transformazioa. Seguro honez hemen, bagailtza ez, autobus elektrikoa jartzen dugu, kotxe elektrikoa jartzen dugu, baina askoz ere modu pixka bat apalagoan eta pixkanaka oraingoz behintzat dijoan kontua da. Baina iraultza hori
adibidez, geldiezina da. Eta hemendik oso denbora gutxira mundu guztian aldatuko da mugikortasuna, mugitzeko era, eta aldatuko da baita ere hori aurrera ateratzeko industria. Eta guk hor daukagu izugarrizko mamua. Aukera, baina baita ere mamua daukagu izugarrizko arriskua. Guk gure burua egokitzea erronka guzti horri aurre egiteko. Beraz, guk etorkizunarik izen barruan, heldu diogu baita ere arlo horri, eta hemen dago Arantxa, Jaurlaritzak ezartzen duen estrategia nagusiarekin bat eginez, alegia espezializazio inteligentearen estrategia horretan, guk egiten duen azterketa da zertan gera onak Euskal Herrian eta zertan gera onak Gipuzkoan. Eta hor, jartzen ditugu martxan, arlo horietan jarri behar ditugu espezializazio proiektuak. Adibidez, mugikortasun elektrikoaren arloan, gu jarri dugu referentzi zentru bat eta estrategia bat mobil izena duena, eta guk nahi diogu heldu, olatu horri, ez bildurrez, baizik ambizioz. Uste dugulako, Gipuzkoako eta Euskal Herriko, baina neurri handian tokatzen zaigu, Gipuzkoako indarrak biltzen balin baditugu, mobil, biltzen balin baditugu, ni ziur nago, aukera handia dauzkagula, Europa mailan referente importante izateko arlo horretan. Aukera badauzkagulako ezagutza ikuspeditik eta baita ere daukagun sare industrialaren ikuspeditik. Beraz, etorkizuneko erronka nagusioi elkarrekin heltzeko bideak markatzen ari gera, eta estrategia industrial horretan urratsak emateko, baita ere partekatzen dugu gizartearekin gure responsabilidadea. Eta jendearen gana, enpresen gana, sindikatuen gana, langileen gana gerturatzeko, agenda martxan jartzen ari gera, proiektu konkretuekin, eta hortik etorriko da konfiantza. Hala bestela, ez da etorriko. Hor, markatzen dugu benetan, erronka nagusia hurrengo urtetan. Hori izango litzateke pixkat, lehiakortasun ekonomikoaren ikuspeditik. Eta elkartasunaren ikuspeditik, gu daukagun lema nagusia, askotan aipatu izan du Josebak, inor bazterrean ez uztearena. Eta Gipuzkoan, gu daukagu lema nagusi bezala hori. Eta elkartasunak gidatzen gaitu, eta gu gea lurralde solidario bat. Eta gainera, neurtzen gaituztenean, aberatxe eta pobreen arteko diferentzia eta horlako aspektuetan, ematen dugu oso itxura eta oso argazki ona. Iparraldeko herrialdeekin bat edo parean jartzen gaituena. Nola nahi ere, solidaridade hori, kasu konkretu bat eramateko momentuan, hor dago erronka. Nik gaur zuen aurrean elkartasuna nola landu ez, ze irudi erabili gu daukagun erronka horri heltzeko eta nola egiten ari geran. Nik bi neska dauzkat gogoan, impresionatu nindutelako izugarri. Bi neska, Foru Aldundiaren zentruetan zeudenak, alegia familirik gabe, babesik gabe, eta eurez zeukaten babes bakarra, zan Maite Peñaren departamentua eta Maite Peñaren azpiegitura, pean dauden azpiegitura sozial guzti horiek. Bi neska, Jasmin Sidi Bulgariakoa eta Iklas Sedi Marrokoarra. Bi neska horiek, 17-18 urtekoak, Foru Aldundiaren tutela ardura 18 urte arte iristen da, eta legalki ordura arte bakarri daukagu guk ardura. Eta dira kolektibo bat, azkenean gure babespean daudenak, kale gorrian egoteko arrisku bizian daudenak. Pobrezia egoeran eta bazterkeria egoeran erortzeko arrisku handia daukatenak. Aurkeztu genuen Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera arrakasta izeneko programa bat, eta bi neska horiek une honetan ari dira Euskal Herriko Unibertsitatean bakoitza bere karrera ikasten. Eta edukiko dute Foru Aldundiaren eta Unibertsitatearen laguntza da babesa hori egiteko, eta gero lan postu duin bat edukitzeko eta bere bizitza propioa edukitzeko. Beraz, gure responsabilidadea da, persona guztiek batipat pobrezia egoeran daudenak, edo pobrezia egoeran erortzeko arriskuan dauden persona guztiek edukitzea erakunde publikoen babesa, baino ez bakarrik diruaren ikuspeditik, eta hor dago RGI, eta hor oinarri funtsezkoa dago. Baina RGIa da zubi bat. RGIak izan behar du zubi bat, pertsona horiek prestakuntza egoki bat hartu, eta lan duin bat edukitzeko. Ze mundu honetan, bizitza honetan, Euskal Herrian eta Gipuzkoan, bizitza duin baterako ezinbestekoa da lanpostu duin bat edukitzea.
Eta hori da niretzako, gu daukagun, hemen daukagun mezu importanteena. Bi horiek beraz, aipatzeko nituenak. Nik aipatu du baita ere Maria Eugeniak. Esfortzu guzti hori egiteko eta aurrera ateratzeko, oinarrian behar ditugu erakunde publiko sendoak. Eta behar dugu autogobernu sendoa. Eta behar ditugu gure erakundeak defenditu. Eta behar ditugu baita ere erakunde sendoak ez bakarrik orain baizik, hemendik 10 urtera, 20 urtera. Eta orain daukagu erronka nagusia hori aurrera ateratzeko. Eta pixkanaka ari dira gure erakundeak ahultzen. Eta ezinbestekoa dugu printzipio politiko bat erakundetzea. Eta hori da erabakitzeko eskubidea. Guk erakunde publiko sendoa behar ditugu, aurretik dauzkagun erronka nagusioi behar dan bezala heltzeko. Eta erabakitzeko eskubide bat bermatu gabe gure erakundeetan, ez ditugu eukiko erakunde sendo batzuk. Beraz, hori da guk daukagun mezua. Hori ez dute bakarrik alderdiko burukideek esan behar. Hori barneratu behar dugu baita ere gure alderdiko hautetsiek eta erakunde publikoetan gauden arduradun guztiek. Ezinbestekoa dugulako gure erakundeak defendatzea. Eta horretarako, oinarri sendoak jarri behar ditugulako. Amaitzera noa. Sartu gara ja, buru belarri, erakunde edo hauteskunde garaian. Hauteskundeak gertu dauzkagu, hilabete gutxi barru, eta beraz, jendeari boza eskatzeko momentua iritsi da. Pixkanaka, prozesu hori areagotzen da indartzen joango da, baina nik oso garbi daukat mezu bat, da guk nahi dugu jendearen boza eta babesa. Baina guk nahi dugu batipat, gure hiritarrak, gipuzkoarrak, inplikatzea etorkizunari buruz daukagun proiektu honetan. Ez da bakarrik beraz, botoa eman eta ahaztu. Ez gu nahi duguna da botoa eman, konfiantza emaiazu, eta elkarlan horretarako implikazioa bermazazu hurrengo urteetan. Hori da guk jendeari eskaintzen dioguna. Elkarlan bat bere implikaziorako. Es decir, en los tiempos preelectorales, electorales en los que casi parece que la única obsesión de los candidatos es pedir el voto a la gente, yo tengo la confianza en la sociedad del territorio, tal confianza, además, en la sociedad del territorio, que para mí no es suficiente con pedir el voto a la gente. Yo lo que solicito a la ciudadanía del territorio es la confianza y la implicación en el proyecto que tenemos entre manos desde la perspectiva del futuro del territorio de Guipúzcoa. Si no logramos, más allá del voto, la implicación personal de cada uno de los guipuzcoanos y guipuzcoanas en lo que le toca, pero en los grandes retos que tiene el territorio de Guipúzcoa, desde luego no lograremos superar los grandes déficits que hemos detectado desde la perspectiva de la desconfianza de la ciudadanía y del temor al futuro de la ciudadanía. En la medida en que no seamos capaces de conectar con la gente, vendrán populistas, vendrán demagogos que arrumbarán con nuestras instituciones y también con nuestro futuro. Necesitamos la confianza de la gente y la implicación de la gente en los debates y, sobre todo, en los auzolanas, en los trabajos del futuro del territorio. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Markel. Bueno, eta orain entzun dezagun Gipuzkoa Buru Batzarreko presidentea Joseba Egibar, aurrea. Nik ekarri juba papelak. Egunon guztioi. Bueno, herri ibili garenen joan dan uda ezkeostik, hauteskundeen atariko luze honetan iritziak biltzen da kontrastatzen, gogoan izango duzue esaten genituen gauz batzuk. Bat, guain 3-4 urte hauteskundek irabazi ondoren, lurraldean eta hainbat toki seinalatuetan, Gipuzkoak eman zuen konfiantza bat, eman zigun, izugarrizko konfiantza, eta konfiantza hori kudeatu egin behar genuen, kudeatu egin behar dugu. Eta nik uste, badaudela ezaugarri batzuk azpimarratu behar direnak. Politikoki perspektibaik ez galtzeko, bata, aldaketak merezi izan duela.
Hori Gipuzkoak antzeman du. Emandako hitza betetzen saiatu gehala. Eta kasu askotan, emandako hitza bete indegula. Kudeaketa txukuna indegula. Eta Gipuzkoan giro politiko lasaiagoa daukagula. Ara hor, nik uste lau ezaugarri, konfiantza horri erantzuten diotenak, eta gero nik horri gaina erantziko nioke beste faktore biderkatzaile bat. Eta da, erakunden arteko harremana, ez dela gauza, ez dakit, txantxetakoa, ez zuk udalak, foru aldundiak, jaurlaritzak, alderdi bereko izatea, bale, halako teorian behintzat bentaja bat ematen du, ez? Baina elkarri begiratu, ikusi nola kudeatu daiteken amankomunean hitzartuta, horrek izugarrizko papel biderkatzailea dauka. Gauzak askoz errezago eta hobeto egiten dira. Da nik uste guzti ezaugarri horiek izan ditula gure kudeaketa. Beraz, gaur hemen dagokigu Batzar Nagusiko hauteskundetarako gure hautagaiak aukeratzea, aurkeztu dizkizuegu, baina bai guztiei eta behaien izenek aipatuta, alkate, zinegotzi, batzarkide, legebiltzarkide, jaurlaritzako, danak batean elkar hartuta ibilik geren hontan, bai Markelen eskutik, edo eneko ere hor daukagu, edo hautagai diren Maria Eugenia Eider edo Xavier guztion izenean, jaso gure ezkerrona eta baita ere txaloa, danak. Zuei eta aurrean zaudetenak ere. Esate genuen beste gauza bat, eta nik behintzat hau ardatz bezala erabiliko dut hauteskunde eguna bitarteaino. Gure proiektuak izan behar duela sozialki progresista, ekonomikoki fidagarria, sendoa, eta politikoki egingarria, gauzagarria eta ilusionantea. Hiru zutabe dira, sozialki, ekonomikoki eta politikoki. Eta hori uztartzen saiatu behar gea. Zergatik gizartearen konpromisoa hortik etorriko da. Politikan dabilenak herritarrei entzutea derrigorrezkoa du. Baina politikan, herrigintzan lideratu nahi duenak, herriai esan behar dio nundik joatea proposatzen dion. Eta ze helburukin. Eta politikoki gauzagarria, egingarria eta ilusionantea izan daiteken hori guztion artean ere diseinatu eta erabaki behar dugu. Eta horretarako legebiltzarrak egin du, bere lehenengo ekarpena. Hor daude zumeak otar hori egiteko. Beste kontu bat izango da gizartea inplikatzen da nala ez. Baina politikan ez du balio egotea. Eta hor dator betiko debatea. Egonkortasuna importantea da. Importantea da. Zatikan balore bada politika arloan. Baina hortikan lokartzera o lokartzeko arrisku ere egon badago. Eta ez gea saio hortan sartuko. Guk egonkortasuna nahi dugu aldi berean lideratu. Esan, herritarrei nundik noa egin nahi dugun bidea. Eta ze asmokin, ze errimokin, eta noski jendearen konpromisoarekin. Zinezgarritasuna daukagu, nik uste kredibilitate hori badugula, fidagarria gera jendearentzat, da hori balore bat ere bada, lehen esan bezala emandako hitza bete dugu, saiatu gera, eta hoain, adibidez, lehen batzarrean azaldu dudan bezala, ikusten da, tokian tokiko, gehiengoak kontutan eukita, legebiltzarrean edo foru aldundietan, udaletan, presupuestoak hartu dute halako garrantzi berezi bat, propioa. Urte amaieran, normalean, erakunde bakoitzak, datorren urterako presupuestoak onartu behar ditu. Eta zer gertatu da? Zergaitikan izan dira gora bera hauek, eta bildukoak negoziatu nahi zutela, o negoziatu dutela gurekin, da ez gerala akordio batetara iritsi. Gaur, lehen aipatu dut ere, ni baino askozaz zorrotzago eta zehatzago idatzita artikulu bat dago horren inguruan, Maria Eugeniak idatzi duna eta notiziasen irakurtzeko moduan dago, propaganda pixket iten nahi nez. Oso
artikulu zorrotza da. Eta nik uste dagoela klabe bat azpimarratu nahi nukena. Eta da, ibilbide politikoarena. Zergaitikan gertatu dana. Nik esango nuke 59 urte eta gero hau. Beste batzuk beste lema bat zeukaten, garai baten, hainbeste urte pasata gero hau. Ze gertatu da, zer da hau? Politikoki, 59, ia 60 urte pasa ondoren, herri honen defentsan, ustez, estrategia ezberdinak partekatu zitezkela, eskongarriak zirela eta masa borroka, instituzioen borroka eta borroka armatua bateragarria ziela eta ustargarria ziela pentsatzen zuten horiek aitortu behar izan dute, bide politiko eta demokratikoak soilik erabili behar direla. Sinistuta edo ala behartuta, baina erabaki dute, zuten. Eta politikoki, gustatu ala ez gustatu, PNV-ek, Eusko Alderdi Jeltzaleak, marrastutako bidera etorri dira. Da hori notizi ona da, oso ona da. Naiz eta asko kritikatu, ze onartu daba, legebiltzar horretan, ez? Oinarri horiek. Oinarri horiek beste alderdi politiko batek sinatu izan balitu, bedeinkatuta egongo zian. Problema da, edukinetaz hitzen daiteke, problema da zeintzuk sinatu duten akordio edo oinarri horiek. Alegia Bilduk. Ze gertatzen zaio Bilduri? Bide politikoan lurra hartze baldin baduzu eta PNV-ek diseinatutako aeroportuan sartu baldin bazea, lurra hartu dezulako, da herri honengan sinistu eta sinisten dezula demostratu beharko dezulako, gelditzen da beste arloa, arlo soziala, o sozioekonomikoa, eta hor daukate izugarrizko problema. Izugarrizko problema. Ze azkenean ere aitortu behar dute, behaiek hainbeste hamarkadetan beste joko politiko batean ibili ondoren, baita ere, gizarte arloan, gizarte babesai dagokionez, sistemari dagokionez, herri honetan guztion artean, baino batipat PNV-ren eskutik, eratuta, antolatuta dagoela baita ere arlo sozioekonomikoa. Hoi da problema politikoki, bide politiko eta demokratikora, eta sozialki baita ere PNV-ek markatzen duen ereduetara edo arrastora. Zatikan, gauza bada esatea, partida hontan nahi ditut 1.000 milioi gehiago, edo 300 o 400, baina ez daukazu alternatibarik, sistemari ezin diozu alternatibarik eskaini. Herritarrei, edo jendeari, esaten duten bezala. Atzo, parlamentura egin doazela, Kerman Orbegozo eta Bilok, irratia entzuten, da Radio Euskadi. Eta Arnaldo Otegi entrevistatu zuten, zuetako batzuke, entzungo zenuten. Eta, bueno, AP batetik tunel batzuko badaude, da batzutan irratia ez da behar bezain ondo entzuten, baina oso nabarmena izan zen gauza bat. Da bion arten kontatzen gindua zen. Zenbat aldiz esatezun jente. Da izan dira, koño, hau dek, hau, azpimarratzeko gogoa, ez? Ba, kontatu genitu esan, 30 gora, ez? Eta gero esan nion bati, kontau, zenbat aldiz izan duen jente? 35 aldiz. 16 minutuko entrevistan. Bigarren konklusioa. Ez da oso zientifikoa izango, baina adierazgarria da. Ja, baskos ibaskak Ibarretxek esatezuna. Atzo entrevistan, ez du aipatzen baskos ibaskaz. Gente. Osea, zeak, Podemosek kontaminautako nomenklatura sartzen dute. Gente, guk ere erabiltzen dugu, Markel Leguantxe erabili du. 3-4 aldiz. Ez, erabiltzen dugu, baina nun dago behaile daukaten problemak gurekiko. Gente behaile dia. Ja no hay baskos y vascas
Hay gente. Y además nosotros no somos gente. Nosotros somos esos subordinados a los dictados de la patronal. Aurreko batean, labekoak ino ginean ez da, gu zer gea, martzianuak. Osea, zuek gai sozialak, jendartea, hori da beste konzeptua, Euskaltzaindiari ate joka idia, noiz hartuko jendartea. Zatik gizarteak kutsu matxista dauka. Da orduan jendartea sartu behar da. Jentzeak, hitzak, patrizioen garaitik itatorrenak, arek baztertzaile kutsuik eukiko espalu bezala. Baina guain, jendartea sartu behar da. Da, gente. Aurreko batean behai, Arnaldo behai izan nion, izatik erabiltzen deka, hainbeste aldiz, gente, konzeptu hau. Bueno, da dinamika hori. Ezin dute, sozialki, guk garatu dugun proiektu horren aurrean, nola ez daukaten alternatibarik, ezin dute, edo Podemos, o Elkarrekin Podemos horren esku utzi bakarrik. Da hor, gertatu zaiguna aurrekontuekin. Da hor, nik esango nuke labur bilduta, badago hor, Galeseko politikari izandako batek esate zuen, que lo peor que pueda hacerse, esate zuen, es cruzar un precipicio en 2 saltos. Porque es evidente que te sobra uno. Porque punto de apoyo no hay en el aire. Y por el momento no volamos. ¿Ez? Dau esaten egonean, eredua, hitzartu dezagun. Oinarriak hitzartu ditzagun. Eta gero, hobetuko deu. Ez, hemen salto. Amildegia nola eta 2 saltotan ez. Ondora goa. Zergaitikan ez da egiten urteetan egiten ari garen bezala, zubila inbiar baldima, estribo ona jarri, alde batean da besten. Eta tablero horrek pilarea behar baldima ditu, pilare sendoa jarri. Baina etorkizuna, guztion etorkizuna bermatuko duen sistema guztion artean eraiki. Zergaitik ez. Hori nunbait, nola denbora luzeako dan, edo epe haundik izango lituzken tarteko, ez, hemen jauzi eman behar da. Hori da gertatu zaiguna. Eta nik esango nuke, azterketa egitekoan esaten dute kontraste de modelos, ez? Tenemos 2 modelos socioeconómicos diferentes. ¿Cuál es el vuestro? El vuestro, pero aplicado en este país concreto. La Euskadi autónoma o la Euskal Herria completa, nahi zuena, o Euskadi completa. Zein da zuen modeloa? Zatik, ez ekarri beste munduko modeloak onuntza. Honek bere bereizgarria ditu. Eta guk esaten deun bezala, Margelek aipatu du, inor ez du bazterrean utzi behar. Eta mundu guztiak behar duen gutxineko hori bermatu inbertzaio. Baina bai antzematen ditugu ideologikoki diferentzio batzuk. Zatik, ez da berdina lana egitea eta lanik ez egitea. Ez da berdina kotizatzea edo kotizatzea. Eta diruak finitoak dira, ez dira infinitoak. Eta ikusten dudanean, Maialen Iriarte, bea, aurreko debate batean, hablando del concepto del buen vivir. Eta esan dion, baina hau nondik atazue. Zatikao, badakigu, eso de vivir en plenitud, con una cosmovisión quechua, handik hangoa die, Ekuadorren da Bolivian, agian ustargarria dira, baina hemen ez. Hemen ekidadetaz, baldimagabiz, izketan, solidaritzaz, justizi sozialaz, izketan egite baldimadegu, guzti horrek eskatzen du oreka bat gizarte eraikitzakoan. Eta berriro diot, gutxieneko, oinarrizko behar duen horri bermatuz. Eta gaina ez kronifikatzeko baizikan, zulo hortatikan atea eta lanean sartzeko, dagokio nahi, edadean baldima dago, eta ezin duenari edo pensionista dalako, gutxieneko hori ere bermatuz. Da hori egin dugu, azkeneko 27 urte honetan, PNV-ren eskutik gutxienez, beste batzuk ere izan ziren.
Garai bateko Euskadiko Ezkerra, Alderdi Sozialista eta gainentzekok. Baina hauek etorri berriak dira. Eta zer proposatzen zizue? Amildegia saltoa ingo ju. Ez ez? Bi saltokin ez daukak heldulekurik ondoragoa. Hori da daukagun problema. Horregatik da lehenengora bueltatuz, nik uste dut hauteskunde hauei begira, y en lo que se refiere a, bueno, el trabajo desarrollado, cumplir la palabra dada, marcar los desafíos de futuro, en los tres cimientos o tres pilares, lo que puede ser lo social, lo económico y lo político, yo creo que tenemos que comprometer a la sociedad guipuzcoana, a los guipuzcoanos y guipuzcoanas, a la gente también, con un proyecto socialmente progresista y solidario, un proyecto que tenga como cimiento la justicia social, económicamente solventes. No podemos depender de terceros. Tenemos que poder presupuestar para poder alcanzar y afrontar los problemas y programas que tengamos como país. Queremos gestionar las pensiones. Evidentemente, hemos reclamado, no por unanimidad, pero sí 66 de los 75 parlamentarios esta misma semana, reclamar al Estado español que incluya en el plan y el calendario. No podemos hablar, sí, pero gestionar pensiones si no ingresamos las cuotas de la seguridad social, de trabajador y empresarios. Mientras no dispongamos de los ingresos, difícilmente vas a poder diseñar una política de pensiones. Y evidentemente no solamente estamos hablando del régimen económico de la seguridad social, estamos hablando del propio sistema. Estamos hablando también de Fogasa y del resto de competencias que afectan al sistema de protección social. Hori da guk eskatzen duguna. Por lo tanto, un proyecto socialmente progresista y comprometido, económicamente solvente, que no dependamos de terceros, que tenemos que controlar nuestra deuda y nuestro déficit, desde el primer ayuntamiento hasta el gobierno vasco, porque aquí pueden venir mal dadas y el Estado español, desde luego, apunta maneras. Y lo que puedan ser intervenciones que se puedan decidir desde Europa sobre determinado Estado o Estados que nos afecten lo mínimo posible. Por eso, y el tercer punto, el tercer pilar, cuando hablamos de políticamente un proyecto que sea realizable, transitable y que sea ilusionante, es lo que la otra vez, estando con unos empresarios, con los de Adegi, cuando comentábamos el crecimiento económico, yo les pregunté, ¿vosotros cómo definiríais crecimiento político de nuestro pueblo? Porque claro, de crecimiento económico siempre hablamos, sabemos lo que es crecer, el déficit, la deuda, la inflación, la deflación, etcétera, etcétera. Pero ¿y el crecimiento político? ¿Cómo se concibe el crecimiento político? Tenemos que poder crecer institucionalmente. Es que necesitamos crecer. Necesitamos ser responsables en todas aquellas materias y competencias que afectan a la ciudadanía vasca para poder decidir, definir y corregir en su caso. Orduan, hoy día iruzutabeak, lo social, lo económico y lo político, eta horren uztarketatikan, nik esaten nien, ez dakit guk azkenean ze erabaki hartuko ditugun, hemen dago herrigintzan, da hori gure lema da, etorkizuna eraiki behar dugu, etorkizuna eraikitzeko ez da nahikoa botoa, baina botoa beharrezkoa da botoaz aparte konpromisoa baldin badaukagu, jakina gure lana, instituzioetan daudenen lana, errezagoa izango dela, baina hau guztion konpromisoa da. Hori izan behar du. PNV-ek emandako hitza bete du, da aurrerantzean ere beteko du. Horregatik nik Gipuzkoarrei izango nieke, alda neurrian, be esku baldin badago, emateko bidea PNV-eri, berriro ere, oain 4 urte, agindutakoa bete egin dugu. Eta etorkizunari begira ere, ez gea iragan hortan gelituko, etorkizunari begira proiektua dauzkagu. Herriz herri, lurralde bezala,
eta Euskadi mailan ere. Nazio bat garelako, herri bat garelako, eta geure etorkizuna idatzi eta irabazi nahi dugulako. Nola idazti eta irabazten da? Erabakiz. Guztion konpromisoa izango da. Gure esku dago, guztion esku dago ere. Izan ongi, bizi pozik, eta gora Euskadi askatuta. Bueno, honen bestez, bukatu eginen dugu, eskatuko dizuet, hautagaiei etortzeko, Donostiako alkateari ere, denak etorri, aurrera. Eskerrik asko, etorri zareten guztioi hautagai bai esan bezala, eta urren arte izan ongi. Hori da,